abrile maiesa, hortxe, hortxe. Horru da barri bueltan, ez da? Hortxe bueltan, hortxe bueltan. Eta kukue, gero etorten zan hor. Bai. Hor, etorten zan gero kukue. Bai. Eta joaten zan, joaten zan, ai, San Pedroatan. Bai. Bailean, bailean bai. Joaten zan. Eta egin zeuen ere karrotzea, arrotze bat egin du kukuek, eh? Errotze gehiago ez du egin kukuek. Arrotzea. Bakarra. Bakarra. Eta gero, berak, imitzen deu, arrotzea, amilotxian abie. Hori egie da, eh? Hori egie da. Bai. Arrotzeak diferentiak, ikusi neukestoa zuzi, bai. Bai, bai, bai. Ikusi zuenak, arrotz diferentia, amilotxian abiena kukuek, eh? Mm-hmm. Gero, ja, edo eskapeu, edo kanteu ez, edo behin bagiletik orantz ez dukantetan kultu. Bai. Eta orten da, San Jose eta erako gauk esaten genuen San Jose. Martien hogeita laureko espadador, herriko zarrena eta gaztiena, agureri zarrena eta gaztiena, ibatez ziren bile. Ba, bai. Ezakude ba. Bai, bai. Ez du entzun kukue ba, ez du entzun kukue ba, eta bai, hau nik Martien hogeita lau, Martien hogeita lau, eta Martien hogeita lau, ja, pasazkeron, herriko zarrena gizona, tenbria, joaten ziren, kukuen bile. Bai. Zakune bat. Bai, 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 bai. Bai, bai. Hola desaten zedien, ta. Eta gero esaten zan bere kukua lehenengo zentzuten danean, ez da? Dinerito. Bai. Dirue botzioan. Hori. Zaurrek ezagur izetan zeuen, ez da zule falteko dirurik. Bai. Eta diru ez padeko zu, ba, beti diru garik. Bai. Bai, hori egi da. Hori, esaten zan, ez da? Ez da egi, bada du ez, ez da ipaia. Nintak ize, ontsitorko da kukue, ontsitorko da kukue, diru egon zilo nibi berdu. Ba, despadan, ez da?